motibo bat badaukate, greba egiteko, ni ados. Toia jartzeko pixka bat gaizki. Ni daukat beldurra belarrarekin, ni bizitzen naiz lakuan, eta hor dago pixka bat altu eta txakurrarekin garrapatak eta bitxo guztiak, hori da nire beldur handiena, baina honekin toia jartzeko, pixka bat gaizki. Hemendik herritarrak gonbidatzen eta animatzen ditugu astelehenean maiatzak 26 plaza berritik arratsaldeko 6:00 deitu dugun manifestazioarekin bat egitera. Egun horretan 2 hilabete beteko ditugu greban. Herritarren eta plantillaren mobilizazioek soilik lortuko dute egungo egoeraren arduradunei, enbiserri eta udalari, presioa egitea gatazkari irtenbidea eman diezaioten. Akordioa lortzeko oztopo nagusia soldaten arloan dago. Langile gehienen soldatek ia ez baitute gutxieneko soldata interprofesionala gainditzen.